Zutik lurrean kondenatu zaren langile tristea. Horixe, zegoen lehenengo bi apalditan gordeta. Da guk eskenekien, susmatzen genuen baietz, baina eskenekien Gabriela Arestik berak moldatua zela. Orain arkitu duguna da hori bera, baina oso osorik. Eta ze luzera du, hain justu Eugen Potierrek idatzi zuen jatorrizko bertsioaren bestekoa. Goitik ez dator salbatzerik, jainkorik ez erregea. Gu ez zaitzak egaia zerik, hau dakizonen legea. Lapurra... Guk hain justu talde batean Susa argitaletxeko lagunekin eta egin genuen, prestatu genuen, Gabriela Arestiren literatur lan guztien edizio bat, 86an argitara eman genuen, urte luzez landua, Aresti 10 urte lehenago hilda zegoen, Franco hil baino apur bat lehenago hil zen, eta bere lanaren zati handi bat, argitara eman gabe, gordeta zegoen, sakabanaturik ere bai lagunen artean, eta hiruzpalau urte eman genuen lanean ikertzen eta biltzen, bilduma bat egiten bere literatur lan guztiena. Eta hor tartean zegoen internazionalaren bertsio laburtxo bat. Hain justu, Jesus Mari Begoña izeneko preso politiko baten epaiketarako moldatua. Urgentziazko bertsioa esango genuke, labur-laburra ez da. Eta Nacho de Felipe bera, kantariak, Oskorriko kantariak, eta Gabriela Arestiren lagun hurbilak eskatu zion, motibo horregatik. Eta hori hartu genuen, 86ko edizioan, baina beste hori, Zutik lurrean kondenatu zaren langile tristea, famatu hori, horren arrastorik eskenun aurkitzen. Eta ekin da ekin ibili gara, eta azkenean lortu dugu aurkitzea testu osoa bi iturrietatik. Badakigu, 1971an, 100 urte betetzen zirela Pariseko komunatik, komuna maitu eta errepresio gordinetik ihesi Sevillela, idatzi zuen Eugen Potierrek L'Internacional, eta Nacho de Felipek proposamena eta proposamen dokumentatua egin zion Gabriela Arestiri, prestaz esan orduko hartan bertsio osoa. Gau, frankismoa zen. Aresti Franco hil baino bospasei hilabete lehenago hil zen. Tamalez gazte hil zen 41 urterekin. Frankismoan ze baldintzatan erabiliko zen internazional hori, paskinetan. Eta gero aldiz Franco hil da bi urtetara, 1977an, ekainean deitu ziren hauteskundeak. Hauteskunde horien aurrean alderdi, euskal alderdi desberdine jarrera diferenteak izan zituzten, batzuk aurkeztu ziren, eta beste batzuk ez, baina aurkeztu ziren artean sortu zen koalizio berri bat, Euskadiko Ezkerra izenekoa. Eta koalizio horretan jatorrian zeuden hiru talde politiko. Bata Euskadiko Mugimendu Komunista deitua, MK, bestea EIA deitua, Euskal Iraultzarako Alderdia, eta hirugarren Euskal Komunistak. Ordan EMK-ak horra eraman zuen ekitaldi batera, ekainaren 12an eraman zuen Arestik egindako itzulpena testu osoa. Eta beste bat da urte berean, baina urriaren leheneko zenbakian Anaitasun aldizkarian, norbaitek, anonimoa da, ez du sinatzen, baina egiten du azken aldiko berrikuntzei buruz, gauza berriei buruzko aurkezpen bat, da dio, hemen daukagu musika eta guzti ezagutzen dugun internazionala, baina euskaraz, Gabriela Arestik moldatua, da han ematen du testua oso osorik. Soldaduek ere eginen dute protesta ederra, tiranoa zera beginen guri bake ari gerra. Sorionekoa gara gu, orduan indazo albiristea esan zuenean, guk albiristea emango dugu gaur eta esango dugu gaur aurkezten duguna da Gabriela Arestik lan handiz eta kalitatea handiz prestatu zuen Eugen Potierren jatorrizko internazionalaren euskal bertsioa da, neurri berean eta gainera oso hurbiletik jarraituta. Poesia ez da erreza izaten itzultzen, poesia ezin da literalki itzuli, hori itzulpen makarronikoa litzateke Arestik ez zuen alakorik egiten. Izan da, zentzu horretan,
euskara bera, euskararen, euskal kulturaren sistemara duintasunez ekartzeko, ekarpen ikaragarri garrantzitsua egin duen bat. Eta gero literaturan, gau, esaten da poeta, ez poeta bakarrik, Arestik genero guztia landu zituen. Saiakera novela, narrazio laburrak, poesia batez ere, noski, aldizkarietako artikuluak, asko oso literarioak, eta pentsalari bat ere izan zen. Nik uste dut, Aresti, ba, euskaldunon kontzientzia kolektiboaren ordezkari bikaina izan zela, eta zentzu horretan bere ekarpen hau ikusiko duzuela laster, internazionalaren itzulpen hau, benetan bikaina da, eta euskal kultura sistema moderno eta egokitu baten mailara dagoen internazionala da, zalantzaria. Dura ala bigarri izan dadin, internazionala gizonaren nadin, oro dura ala bigarri izan dadin.